Hiltzorian dagoen gizon batek bere bost alabak bere etxera gonbidatzen ditu asteburu batez. Herentzia pertsona batek bakarrik eraman ahalko du eta horren ondorioz asteburu horretan elkarri egin behar izango dute aizpetako bakar bat geratu arte. Tartean, Mikel agertzen da. Hasieran aizpetako baten maitalea dena, baina amaieran ezusteak emango ditu. Aitorraren idazlea Agatha Christie-ren 10 beltz novela beltzean oinarritu omen zen liburu hau idazterakoan. Novela honek bukararaino harrapatzen zaitu. Hau da, bukara jakiteko irrika sartzen duen liburu horietakoa dela uste du.